begira zaudezu, guztia ikasi nahi duzu. Lehenengo pausua poliki, torri nire eskua etorri, tipitapakoa zeraikiz, ikasten delako erori. Elkar bizitzan goaz, elkarziz, elkarri lagunduz, sehaskatik mundura bidea egiten goaz, pausuz pausu baina etengabe egunez egun, egan egiteko gogoaz, egan laguntzeko gogoaz. Atea ireki horretuko, zure hirrifarra horre dago, begira zaudezu, guztia ikasi nahi duzu. Elkar bizitzen elkarrez elkarri lagunduz, mundu berri bati bidea ematen goaz, 25 urtez etengabe egunez egun, egan egiteko gogoaz, egan ikasteko gogoaz. Egan egiten ikasteko gogoaz, egan egiten laguntzeko gogoaz, egan ikasteko gogoaz, egan egiten laguntzeko gogoaz goaz, egan egiteko gogoaz goaz, egan egiteko gogoaz goaz. Artea ireki ordu